Jon Joroz, Kerforma talde berriaren zuzendaria, behingoz iritsi eguna Euskal Herrian etxean estreinatzeko unea. Hilabete batzuk beranduago, baina bazen garaia, ez? Bai, baina hementxe gaude, no? Getxon eta posi gainera, bueno, lasterketa gutxi urte honetan ze badakigu zergatik, eta horrezegatik aprobetxatu beharko dugu pues, egun guztia, no? Eta, bueno, Getxo lasterketa oso polita da, talde ongi dago, gaztea baina gogoekin gaude, eta, bueno, ea zer gertatuko den gaur. Aste honetan exigentzia handiko lasterketa izan dezue, Burgos zer muzkundak, txerrendulariak ikusi ditu telebistan, beraz hori gutxinez seinale on bada. Bai, oso pozik gaude azkenean, zen lehenengo lasterketa munduan eta talde onenaren artean egon gara, eta bueno, gainera nivelarekin, no? Gure karakter edo gure karakterrekin egin dugu buelta, eta asko nahiko pozik gaude ze txirrindulariak pauso aurrerago eman dugu talde osoan, eta hemendik aurrera gehiago nahi dugu. Aurtengo egutegia antolatzea zaila izango da, lasterketak egongo dite diren, edo zuten dien, urrengari begira jasen dezue maila bat aurrerago pasan dezue dela, UCI Pro Series mailara, bigarren maila esan genezake mundu. Eta horrek ate gehiago irekiko dizkizuela, nola prestatzen den zeate pauso hori? Bueno, pausos, no? Egun lehenengo gaur, gero bihar, eta horrela ibiliko gara, begira ze gertatu da aurten COVID-ekin, no? Orduan, bueno, gure asmoa noski hurrengo urtean pro-team izatea da, baina bueno, ikusiko dugu, no? Lehenengo nahi dugu egin ongi aurten eta merezi nahi dugu hurrengo pausoa, no? Eta bueno, gero pro-teamen artean egongo dira beste gauzak, beste lasterketak ere bai, baina bueno, gu behar dugu barrura begiratu eta gure nivela hobetzen eta ea nola iritsiko garen. Eskerrik asko eta sortean gaurko. Bale, zuei, agur.